Izurriaren bilakaera ondo ulertzeko, funtsezko kontzeptua da hazkunde esponentziala. Horrela hasten da birusa. Askotan sensazioa daukagu edo irudipena eskutatik joaten zaigula eta neurriak berandu ezartzen direla eta gainera asko kostatzen dela aurreko egoera hobe batera itzultzea. Eta hori gertatzen da hain justu, birusa esponentzialki hazten delako. Hazkunde esponentziala azaltzeko askotan jotzen da kondaira batetara. Kondaira horren protagonistak errege bat eta jakintsu bat dira. Jakintsuak erregeari xakean jokatzen erakutsi zion. Eta erregea oso pozik gelditu zen, oso gustora. Izan ere, joku horretan figura garrantzitsuena erregea da. Hala esan zion jakintsuari, aukeratu nahi duzuna, eskatzen duzun hori zuretzat opari. Eta jakintsuak esan zion, arrozale batzuk besterik ez ditut nahi. Arrozale batzuk, besterik ez, jakintsu hau ez da hain jakintsua izango, edo behintzat ez dauka, hola diru gozea hondirik. Eta zantzion itxoin, baina nahi ditut, xake taula hartu eta lauki batetik bestera pasatzerakoan, bikoiztu egingo dugu arrozaleen kopurua. Batetik hasita, hurrengoan 2, hurrengoan 4, hurrengoan 8 eta horrela 64 lauki osatu arte. Hainbeste arrozale dira horiek, erregeak ondoa jo zuela. Izan ere, 1000 urtetako uzta beharko litzateke mundu osokoa hainbeste arrozale lortzeko. Horrela hasten da baita ere koronabirusa eta oso zaila egiten zaigu hori barneratzea. Izan ere, joera daukagu imaginatzeko haren hazkundea lineala dela eta, gutxi gora bera, eskailera maila batetik bestera igotzen dugunean bezala hazten dela. Hor badaude parametro edo irizpide batzuk neurriak ezartzeko eta neurri horiek ezarri eta atzera egitea zenbat kostatzen den ikusita, orduan konturatzen gara ez dela horrela. Hobeto egokituko ginateke errealitatera irudikatuko bagenu piramide bat alderantziz. Nun maila batetik bestera igotzerakoan, haren azalera bikoiztu egiten da. Hor bai ikusten dela, jeisteko ez dela nahikoa maila batetik bestera jeistea, baizik eta azalera guzti hori ere estutu egin behar dela. Azalera txikitu egin behar da, eta horregatik kostatzen da hainbeste aurreko egoera onera itzultzea. Honek guztiak agerian jartzen du ze garrantzitsua den garaiz hartzean neurriak eta baita ere zirkulazioan dagoen birus kopurua ahalik eta txikiena izatea bestela erraz joaten zaigu egoera eskoetatik.